arratsaldean, Gabon. Horrela zendatzen, atzo horrikezten polikia, lasai gaudela. Hainbeste da. Eta nik gainera uste dut, Naroa, Javier, da ikusentzuleo, orain lehenengo landuko dugun gai hau oso interesgarri dela denontzako, zurrunkak, ezta? Javier, zergatik egiten dugu zurrunka? Gau ez lasai. Hori ez naiz ni, Gau ez lo gaudela, arnasa normalean hartu bezala ordez trabeska bidetik edo oztoporen batekin hartzen degunean horrek zarata berezia sortzen du eta hori da zurrunga. Zurrunga, esan dezu bezala, denok egiten dugu, umeak, gizonezkoak, emakumezkoak, denak egiten dugu. Gutxiago entzuten da beti ere emakumezkoen kasuan edo badirudi gutxiago dala, baina ez du zertan izan behar. Gutxiago ez da, galdetu erko litzaioke emakumeren ondoan lo egiten duen gizonezkoari. Eta baina egia da gizonezkoenak nunbait ozenagoak edo zarata handiagokoak direla eta horregatik emakumeak ejatzen dira, baina alazai guztin eta... Gainera, Javier, hori, bikote askoren arteko ikanika izaten da, bultzak, klak. Garai batean dibortziorako aitzakiak eta bilatu behar zirenean nik irakurria daukat zurrunga fuerteak egitea bazela austurarako nahiko arrazoi. Gero, Javier, daukagu argazki bat hemen, pixko bat, nola gertatzen den jendeari azaltzeko. Bai, azken finean kontua da, arnaz hartzen degunean hemen, zona urdin honek adirazten du nola hartuko litzateken arnaza sudurretik, eta gero hemen daude ahoan, bai ahosa bai gogorra, hemen ahosa bai biguna dago, hemen dago hau gingila, eta orduan, hemen dauden egitura anatomiko hauek aldrebestu egiten direnean, hauek tamaina normalekoak dira, baina ahosa bai gogorra haunditzen baldin bada, edo mingaina, hemen dago mingaina haunditzen baldin bada, edo matrailezurra normala ez bezalakoa baldin bada, aireak, hau da, gauza bera, baina irudi moduan egina, ez? Ahosa bai gogorra daukagu, ahosa bai biguna, hau gingila, mia, ikusten dezute hau, ze masa muskular handia dan, eta mingaina normala baina handiagoa baldin bada, edo haizeak hemendikan sartzerakoan trabaren bat baldin badauka, noski bide normaletik ez joan haizeak, soinu zarata handiagoa egiten du, eta azken finean hori xerazu. Eta adibidez, noski mingaina ipatu duzu nola handitzen den, eta noski noiz handitzen zaigu mingaina, Naroa, zuk ondo zadakizu. Haunditu edo poteldu behintzat, bai. Egin da parrandetan, hori egin da parrandetan edo asko erre ondoren. Baliteke izatea guztiek esan duen bezala, mingaina handitzetalako, baina gehiago da nik uste dut arnaz mukosak lehortu egiten direlako, eta orduan arnaz hartzea zailago gertatzen da, nekosoago gertatzen da, eta horrek azken finean zurrungak hartzen duen. Zer egin daiteke hau pixko bat prebenitzeko edo aldez aurretik ikusteko, ekiditeko? Ez da erresa, baude postura batzuk, oean egokiagoak direnak besteak baino, adibidez sekula ez ahoz gora, beti trabeska jarri edo ahoz bera, burua alba da oinak baino pixka bat altxatuagoa egon, azken finean arnazari normale, lo gaude, eta ez gera konturatzen, baina postura normalean arnaz hartzea kosta egiten baldin bat zaibuak izena gaudelako, edo ahoa normalean baina hundiagoa, mingain eta hundiagoa dauzkagulako, pentsa gau ez kontrolatzen ez degunean mugimendu hori guztia, alegia, arrazoiakin egiten dela hola, alde batea bota... Eta orduan, ea postura hona hartzen duen, da ea gobeto hartzen duen, eta... Egin da beste mito bat? Hori egin diot niko nahi. Neri esan egiten diate, hori egin da, nire zurrunga egiten dut. Zuk nabariz ez ondo emateetan? Bai, ez, konturatzen naiz, ez natu egin nahi zelako, eta zertan zurrungak azen dutela. Javier, beraz, ez berdin du egin behar dugu loaldiko apnea eta zurrunka. Beira, hor, telebistan ikusi ditugun horiek dira apnearen erregistroa nola behit esateko, ez? Osa, hori beste kontu bada, arnaz hartzen degunean, nahiz talo egon, kapaz gera, arnaz hartzeko. Apnea gertatzen denean, eta apnea da oso gauza larria izan liteke, arnaz hartzeari utzi egiten diogu. Eta zurrungarekin lotuta badago loaldiaren apnea sindrome edo esaten zaiona, etenaldi horiek oso maiz, bata bestearen oso gertu... Oso larria izan daiteke. Oso larria izan daiteke, pensa, persona bat geratu diteke. Hil ez dizuk esango, baina... Gertatu izan dira. Arnazare denbora txobat, bai? Eta horrek aldrebesten du desente bizimotua, Nik honekin bukatzeko lehen esan dugu zer egin daiteke ez da, zurrunkaek egiteko, eta hori guztia, garai baten baziren, beste almohada milariak egiten zituen, bai, azken finean... Postura ipatu duzu. Hori da, postura egokia bilatu behar du personak, norbere gustora, baina pixka bat baita ere, arnaz hartzeko bide horri libre, batere trabarik gabe usteko, eta burkoak edo almohadak izan ditezke horietako soluzio bat,